Nik eskertuko ditut France Bleuko guziak eta partikulazki ni zubiratu nintzen erditsutan, beraz lekukoa pasatu zidan hartzen letonak, beraz hartzen ni hemenik goraintziak eta sariaren partekatze hori berarekin ere. Eta gero Vicente nuen pixkat arduran, Vicente Vrignon, eta berari eskerrak ere ni pentsatzeagatik eta nola ez txotxe edargi France Bleuko zuzendariari eta ekipa guziari. Gointzek, eta mil esker, zuei, argiari ere, sari hori eskaintzeagatik. Eta eskerrak zuei, beste behinik ere, argiako gantalde guztiari, eskerrak Pantxisek aipatutako guzti, eta eskerrak ba, proiektua abiatu zuten, hasiera batean abiatu zutenei, Joneri, Garbineri, eskerrak Itziarri ere, azken txampan gurekin lehanean izan denari, esker bereziak Jose Alkaini, eman nahi genizkioke baita ere, teknikari bera ibili da, ba, alde ikusezin hortan, eta asko eman dio, saioari, tonu bat, giro bat, erritmo bat, eta eskerrak berari ere. Batez ere, azubitar guztiei, ba, mila gonbidatutik gora izan ditugula kalkulan ezake, pertsona asko, bizipen asko, beraien denbora eskaini digutena, beraien proiektuak ezagutarazi, eta eskerrak, haiei, ba, haiei eskerri izan delako, hau guztia izan den bezalako xa. Eta nire partetik, ba, eskerrik asko Euskal Herria Irratiari aukera hau emateagatik, nik ere lekuko bat hartu nuen, saioa Alkaizak abiatu zuen zubiak hartzen eta Alaiarekin batera, eta ni gerora iritsi nintzen, eta eskerrik asko berari ere, bueno, ba hau guztiona delako, ez? Zubiak guztien artean osatu dugulako. Eta nik eskerrak eman nahi dizuet argiakoei bereziki, ba elkarlan bat ari zaretelako saritzen, ez? Hiru irrati aritu gara elkarlanean eta zubi asko eraiki ditugu bueno, ba, denbora honetan, gainera euskarazko hitzen bitartez, eta iruditzen zait hori ere ba, nabarmentzeko modukoa dela. Eskerrik asko.